beldurakin etorri naiz, guardian jendia bainik anorreotea, esnatu berri eta lotxatu eta pixka bat, eta baina ordu erdi baten, jende guztia martxa jarriet, ikusle pila bat baita ere, nik uste giro paregabe da hola. Ikusten dugunagatik, Jon Urbietak denak dantzan jarri zaituzte, eta aurrak bakarrik ez gurasoak ere. Bai, oso umia gaitxik amadakizu batzutan egin behar da. Baina, bueno, zuek ere ondo pasatzen dezute bila bat, Bai, oso ondo, gustora. Aizu, zuek ez aldezute dantzatu behar? Ez, baina gaude jaten izoskia. Helatua jaten aiziatelako, baina ez zaizue gustatzen koreografiak dantzatzea eta horrela, ala? Bai, baina, bueno. Lehen da bizi izoskia jan? Bai. Eta gero txorango duzu digestio egin arte edo ez, dena jarraian? Dena jarraian. Eski helatua jasteko bena hoi da, pixkat, ipurdia mugitzea. Nola mugitzen duzu ipurdia, ber? Jone koreografia batzuk prestatu ditu, baina gurasoentzat batzuk ere aproposak. Esan du, zuek dantzatzeko direla batzuk. Zemuz moldatzen zehaz? Ondo, bai, arazorik gabe.